1984 irailean edo ziko zen. Eta zer bultzatuta edo sortu zen? Zeran? Zer bultzatuta sortu zen? Hori batez ere izan zen batzeko musika herri osoa. Lehenago ziren auzoetan eskola txiki batzuk eta asmoa izan zen dana eskola txiki guzti hori batu beste baten edo. Zer desberdintzen dugu Urretxindorra beste eskolatatik? Eskola txikia denez, uste dut, badekola bertute batzuk oso interesgarriak, kopuru atletik itxi eta gero horrek eragintzen dugu giro lasaia eta familiar izateko batez ere elkarlek eta irakasleen artean, eta familiaren artean oso giro lasaia eta atsegina izango gure familia. Nolako evoluzioa ikustezu zukukin dagoela eskoliek? Adibidez, oin ikaslea gehiago dauzlen baino? Bai, zabaldu da asko, eta gero honi bereitasuna handiena izan da, nolabait arlo ruraletik pasatu da guztu bat urbanora, ez? Lehen hasieran sortu zanean guztu baserritara zirela ikasle gehienak, eta gero apurka-apurka joan direla, ja etxe asko egin direz hor, eta kaleko umeak diren. Zelako bazan zuk gurasoakaz ukizen un harremana? Oso estuak izan ziren eta nik uste dute respetoa egon zala irakaslentzako eta hori mesedegarri izan da. Zuk bultzatu zenuen eskola sosteniblie izateko proiektue, zelan okurritu jartzen hori? Ikusi gendun edo hemen egon zirela eskola txiki batzuk inguruan sartunda, horretaz eta proposatu ziguten hemendik ingurugelatik edo, Eusko Jaurlaritzaren ingurugelatik proposatu ziguten sartzeko eta gauzatu genduen 1988an edo lan sartzak. Gero, urtero, horrela sartu du. Nola ikusten duzu eskola txiki zen egoera? Bai, eskola txikiak berantza joan dire, herri txikiak gurasoak eta joaten direlez lan egiten duten lekuetara, lan egiten da herri handietan, baina, azkenengo urtetan mantendu dira, hemen inguru honetan behintzat mantendu dira eskola batzuk eta jarraitzen dabe horretan.